Kaixo guztioi. Gaur, Barakaldoko liburutegiek beste gomendio bat ekartzen dizuete. Badaramatzagu urte asko doilorrek beti pertsona txarrak esateari utzi ziotela eta heroien istorioetan haien itzala gero eta gehiago agertzen direla. Literaturaren mundua erabateko kontzeptuetatik eta protagonisten ustezko perfektasunatik gero eta gehiago aldentzen da. Fikzioak irakasten digu desberdintasunak ez duela aitzakia izan behar diskriminaziorako, baizik eta aberasten diguna eta gizarte hobea erakitzen duena. Desberdintasunatik etorritako ulertezintasuna gainditzea ez da beti erraza, eta gaur aurkeztuko dugun liburuak argi eta garbi adierazten du hori. Eliburutegian eskuragarri daukazue. El diario completamente verídico de un indio a tiempo parcial humores beteta dago, eskerrak. Bestela, inoiz irakurri dudan drama handiena izango litzateke. Gazteentzako eleberria da, baina adik guztietakoek irakur dezakete. Protagonista, 14 urteko amerindiarra da Arnold, eta erreserba batean bizi da Estatu Batuetan. Amerindiarrek diskriminazioa pairatzen dute, eta nerabe horrek arazo fisikoekin jaio zenez, gainera, bere talde diskriminatuaren diskriminazioa ere jasatzen du. Liburu honetan, ez da bakarrik erakusten egin ezin daitekeena diskriminazioa jasatzen denean, baizik eta bai egin behar dena amerindiarra izatearren. Arnold, erreserbatik kanpoko zurientzako instituto batean ikasten erabakitzen duen momentuan, traidore bihurtzen da. Zer egin nahi duen eta nor izan nahi duen aldarrikatzea asko zailagoa da berarentzat. Ikas dezagun historio hauetatik eta ospa dezagun desberdintasuna. Agur!